Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Ongietorri, apirilak 16 dugu gaurkoa asteartea, naiz eta osteguna dela dirudien. Aste hau motzagoa izango da guretzat, bakarrik 3 saio izango ditugu, atzokoa, gaurkoa eta biharkoa. Aste santua ere disfrutatuko dugulako. Ez da edukiak eskaintzen jarrituko dugu, baina magazin honi dagokionez, gaur azken aurreko eguna izango da. Orduan gaur asteartean astearte honetan zer izango dugu? 3 elkarrizketa hemen platoan. Asteko Inside Out proiektua ezagutuko dugu, pasatako ostiralean apirilaren 12an Zitadelan street arteko argazkiak argazkiak ipini egin ziren hiri hau, Iruña, hiriko aniztasun kulturala irudikatzeko edo adierazteko, gero ezagutuko dugu zergatik, xehetasun guztiak elkarrizketaren une horretan, eta esan bezala ez da elkarrizketa bakarri izango. Jarraian beste kontu bat, berdintasun edo parekotasun, generoen arteko parekotasuna. Orain udal eta foru hauteskundeak gero eta gertuago daude, eta beraz beti momentu ona da honen gainean hausnarketa egiteko, baina ere une erabakigarriak dira. Eta testuinguru horretan berdintasun teknikarik txosten bat osatu egin dute 26 proposamenekin, eta gero zeintzuk diren ezagutuko ditugu. Saloa Basabe izango dugu, Iruñeko udaletxetik etorriko da, koordinatzailea da alor honetan, berdintasun alor honi dagokionez, eta esan bezala gero bigarren elkarrizketa horretan gehiago sakonduko dugu gaian. Eta bukatzeko 3. elkarrizketa bat, elkartasuna landuko dugu errefuxiatuen inguruan. Zaporeak elkartea ezagutuko dugu. Zaporeak elkartea Gipuzkoan sortua izan zen orain dela 3 urte, gutxi gora bera. Hemen Iruñan ere bolondresak daude, eta hemendik lantalde bat dago landalan aritzen direnak, ez bakarrik han konkretuki Atenasen izan dira, orain Lesbosen sukalde bat ireki egin dute, izan ere orain dela urte bat ia pasatako iazko maiatzean itxi egin zen arazo administratiboak zirela medio beraien sukaldea han Atenasen, baina orain berri bat ireki egin dute Lesbosen, eta zenolako baldintzetan bizi diren errefuxiatuak, nolakoa den egoera eta zenolako laguntza eskaintzen dieten Zaporetik jakingo dugu, baina hori esan bezala azkenengo elkarrizketan. Eta gogoratu gaur asteartea denez, osatuei eskaintzen diogun tartea izango dugula, eta horrekin bukaera emango diogu gaurko programari. Urruk jan edo klik atalari buruz ari naiz, eta gaur Antxoleaga hotela eta jatetxea, baina zehatzago jatetxea, taberna ezagutuko dugu. Orain, has gaitezen gaurko efemerideekin. 16. mendera joango gara lehendabizi. 1503 urtean Cristobal Colón kolonoa Espainiara iritsi zen bere azkenengo eta 4. bidaiatik. Santa Maria de Belenetik zetorren, Amerika kontinenteko lehendabiziko herrixka Espainiara. 1961 urtean, bestalde 20. mendean, Habanan, Kuban, Fidel Castro kubatar iraultzaren izaera sozialistaren berri eman zuen. Ea zenolako titularrak ditugun gaur. Apirilaren 16tik Zitadelako arma aretoak abstraktu deritzon erakusketa hartuko du. Iruñeko udalak eta hiriko emakumeen etxea elkarteak elkarlanerako hitzarmen bat sinatu dute. Aste santuko denbora libreaz disfrutatzeko aukeretako bat Urederre ibaiko iturburua bisitatzea da. 500 pertsona hartuko ditu egunero. Bisitarien kopuruaren muga honek eremua babesteko neurria da. Aita Mari erreskate ontzia Mallorcara bidean dago. Greziara joateko baimenak lortzea du helburu.
Pasatako igandean, 21. korrika Gasteizera iritsi zen. Maialen Lujanbio bertsolariak eraman zuen lekukoa azkenengo etapa horretan, bere izan baizen mezuaren igorlea edo idatzi egin zuena. Sistema eragilean klika egin beharra adierazi egin zuen. Azkenengo edizio hau handiena izan da. Antolatzaileek ebaluaketa egin zuten. Eguraldi aldakorra aste santuan. Euskalmeteen iragarpenaren arabera, ostegunean aire masa hotz bat iritsiko da eta eguraldia haizearen norabidearen arabera aldatu egingo da. Egunkarietako azalak, lehendabizi Diario de Navarra. Lerroburu nagusian suak Notre Dame irensten du. Azaleko argazkiak izan ere katedral ura erretzen erakusten du. Diario de Noticiasen ere Notre Dame suan ageri da eta nabarmentzen den lerroburua berri horri buruz hitz egiten du lerroburuak. Honela dio, Notre Dameen egiturak eusten du sute bortitz baten ondoren. Gara egunkarian aurreko kasuetan bezalaxe Notre Dameen gertatutako sutea ikusi daiteke azaleko argazkian. Izenburu honek laguntzen du irudia. Suak Notre Dame suntsitzen du ondare historikoa. Hala ere lerroburu nagusia beste bat da, hurrengoa. Zubiagak poliziaren ildoa burura ez botatzea dela argudiatzen du. Hedabide euskaldunekin jarraituko dugu eta hau da Berria egunkarian aurkitu daitekena. Goian iskin batean eskuinean eta Euskal Herria atalean, ospitalean da ertzainek metrailezurra hautsitako gaztea segurtasun sailak atestatu bat egin du. Horren azpian lerroburu nagusian Osakidetzako oposizioetan zozkatuta aukeratuko dituzte epaimahaikideak. Azaleko argazkian Notre Damen gertatutako sutea agertzen da, ikur bat kiskali da izenburupean. Ondoan eskuinean eduki gehiago. Hasteko Arian atalean gizarte zaharrago baten erronkak deritzona irakurri dezakegu. Horren azpian kulturari dagokionez, Diego Garan hilda zinemaldia aro berrira ekarri zuen kritikaria. Bizigiro atalean ahul eta guztidun izenburua daraman edukia. Iritzi artikulu bat ipini dute horren azpian, 12.2 artikulua kentzearen alde izenburua daramana, eta EHUko 50 irakasleek eskuinitakoa da. Eta amaitzeko ondoan Lur Albizu eta Aitor Xerbier haien hitzek osatzen dute izenburua. Gure zeregina da borroka sektorialak burujabetza prozesuan jartzea. Ernaiko eta Antzinako bozeramaileak dira. Aitzinako. Bukatzeko Euskal Herri Irratiko webgunera joko dugu. Lehendabiziko berrian ezkerrean Asiron 2 puntu. Gauzak beste modu zintzo eta jator batean egin daitezkeela erakutsi dugu. Ondoan eskuinean beste 2 albiste. Patxi Larraintzar ikastetxeko 2. B gelako haurrak irrintzi dorrean. Eta amaitzeko horren azpian, Mikaela Paela antzeslana estreinatuko dute larun batean. Ezagutu dezagun Iruin herriko agenda. Bihar arte, apirilaren 17 arte, Iruñeko Arte Eskolak aniztasun hasiberria izenburua daraman erakusketa eskainiko du. Ikasleek egindakoa da eta sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 7:00 herriko tabernan, Irati Maulejo, Josu Sanjurjo, Iker Gorosterrazu eta saioa alkaitza bertsolariek bertso saioa eskainiko dute. Sarrera libre. Garabide elkarteko kidea eta Iztunpolisa liburuaren egilea den Jon Sarasuaren eskutik eta karrikirik antolatutako udaberriko pilulak programaren baitan, solasaldia izango da gaur arratsaldeko 7:30 karrikiri dendan. Sarrera libre lekua bete arte. Bukatzeko bihar arratsaldeko 8:00 Garazi tabernan eta asteazkenero egiten den moduan, asteazken susmagarriak deritzon ekitaldia eskainiko da. Mikrofono irekia da, beraz, poemak izan ez gero
edota nahiz eta espazio poetikoa den hasiera batean, abestiak, bertsoak edo beste edozein arte mota eraman daiteke. Izan ere, espazio bat dago ere artelanak zintzilikatzeko. Gaur zerua laino gutxikin egongo da, tarteka erdi mailako laino eta goi lainoekin arratsaldetik aurrera. Goizean goiz haize ahula eta aldakorra ibiliko da, gainerako ordutan eki osagaikoa eta ahul bizia. Azken ordutan hego-ekialdekoa nagusituko da eta indarra hartuko du. Temperatura maksimoak nahiko jaitsiko dira. Asteazkenean goizean lanbroa eta lainoa sortuko dira. Zerua tarteka lainotxo egongo da eta erdi mailako lainoekin eta goi lainoekin. Hego-ekialdeko haize ahul bizia ibiliko da, temperatura minimoak eta maksimoak nahiko igoko dira. Iruña herriko berriekin joango gara orain. Hasteko Orkoien, apirilaren 30ekin maiatzaren 1 arte kupuetako jaiak ospatu egingo dira. Arratsaldeko 5:00 hasiko dira esan bezala apirilaren 30ean suiziriaren jaurtiketarekin, Gernika plazan. Dantzaldiak, ur eta gurpildun zezena, txokolate janak, eskulan tailerrak edo lantegiak, mus txapelketak eta nola ez kalderetea eskainiko dira, besteak beste, gitaragua askoz zabalagoa delako. Azkenengo ekintza honi dagokionez, kalderetei dagokienez, apuntatzeko epea irekita dagoeneko, atzotik apirilaren 26 arte. Gizarte etxean gauzatu behar da inskribaketa eta 1,50 euro balio du pertsona bakoitzeko ontzia eta patatekin. Berri gehiago, euskal dantzak ere programan gitara horretan, besten edo festen gitara horretan sartu dira eta euskal kulturaren harira hizkuntzari buruz hitz egingo dugu. Ikasturte honetan euskara ikasten dutenek diru laguntzak eskatzeko aukera dute Orkoienen. Epea irekita dago jada irailaren 27 arte, denbora dago hortaz. Baldintzak eta bestelako informazioa udal web orrian zintzilikatu eginda interesatuek ara jo dezaten. Amaitzeko jaiak ditugu berriro ere mintzagai. Iragarriko dituen kartela diseinatzeko txapelketa deitu da eta. Helduek eta aurrek parte hartu dezakete eta obrak edo lanak aurkezteko epea maiatzaren 15ean itxiko da. Burlataren txanda. Burlatako kulturetxeak erakusketa bat hartuko du apirilaren 29etik maiatzaren 10 arte. Zumangali ehungintza industriak esplotatzen dituen Indiako gazteen drama izenburupean edo izenburua daramana. Udalaren kulturaniztasun eta migrazio alorrak antolatutakoa da, naiz eta esposizioak edo erakusketak Nafarroako Fundación Paz y Solidaridad erakundearena den. Bizitatzeko interesa duten taldeek 676-787-212 telefonora deitu edo diversidad abindua burlada derekin.es helbidera idatzi dezakete. Berriozarra pasako gara, Berriozarrera. Datorren astean apirilaren 23an liburuaren egune izango da eta Berriozarrek ospatu egingo du. Izan ere, ospakizunekin hasi da dagoeneko. Apirilaren 26 arte Berriozarko irakurleek gomendatutako liburuek osatutako erakusketa bat hartu bai du Berriozarrek. Gomendio hauek urtarrilean burututako bozketarekin aukeratu egin dira. Liburu hau irakurri behar duzu, Berriozarko irakurleok gomendatzen dugu eta 3 puntu, izenburua du esposizioak, edo esposizioek, hobe esan da, bi daudelako, bat umeentzat eta beste bat helduei zuzenduta dagoena. Biak liburutegian aurkitzen dira. Bestalde eta Berriozarrekin jarraituz, garapen bidean dauden herrialdeak laguntzeko lankidetza proiektuak edo programak finantzatzeko deialdia eginda. Berriozarren, esan bezala Berriozarrekin jarraitzen dugulako. Eskabideak maiatzaren 6 arte aurkeztu daitezke. Irekita dago hortaz eta deialdiaren informazio guztia udalaren webgunean zintzilikatu eginda.
Bukatzeko jo dezagun Iruñera. 3 pertsona atxilotu dituzte martxoaren 7an Iruñeko kafetegi batetan lapurketa egin izanagatik. Indarkeria erabiliz gauzatu zuten lapurreta hori. 3 gizon momentu haietan 2 adin txikikoak zirenak, orain bakarrik bat adin txikikoa da, edo adingabekoa, atea eta pertsiana baten bidez sartu egin ziren indarra edo bortizkeria erabiliz ireki baitzuten. Eta 500 euro eraman zituzten hortik. Polizia Nazionalak burutu ditu atxiloketak. Iruña hirian bestalde Merka Iruñan ere Donezteben eta Ardizun ibilgailuen azterketa teknikoa egin nahi izanez gero, aldez aurretik hitzordua eskatu beharko da. AIT-aren epemuga gainditu baino 30 egun lehenago erreserbatu daiteke. AIT-a ibilgailuen azterketa teknikoa, ITV. Horrek ez du aldaketarik suposatuko hurrengo azterketaren datan hori bai. Berri gehiago, aste santuan sartuko gara, Iruñerritik hegaldi bereziak eskaintzen dira, baita Sanferminetan eta udan orokorrean ere. Hala ere, gertuago ditugun oporrei dagokienez, aste santuari alegia Cracovia, Mosku, San Petersburgo, Praga, Estambul eta Alsazia bisitatu ahalko dira egun horietan. Interesa gehiena daukan data da, orain aste honetan sartuko garelako. Ez da isialdirako eskaintza bakarra, bizita historiko naturalista gidatuak eskaintzen dira Nafar hiriburuan, Iruñean, zehazki hiriko 4 parke berezi ezagutzeko, hurrengoak, Yamaguchi, Takonera, Medialuna eta Zitadela. Inskribaketa egiteko aukera dagoeneko, doainik dira, baina tokiak mugatuak dira. Iruña lorea da deritzen programaren baitan prestatu da dena eta apuntatzeko epea esan dugun moduan tokiak mugatuak direlako. Turismo bulegoan egin daitezke inskribaketa horiek edo 94420 720 zenbakira deituz. Guazen orain elkarrizketekin sarreran esan dugun moduan 3 izango ditugu. Lehendabizikoan 6 elkartetik Inside Out proiektua edo ekimena ezagutuko dugu. Inside Out proiektua ezagutuko dugu Maite Zigandaren eskutik. 6 elkartetik dator, aski ezaguna, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta ongi etorri. Eskerrik asko. Zer modu zaude? Oso ongi, pozik. Bai, egun hauetan, oraindik bereziak izaten dira egun hauek. Bai, atzen olako ekimen polita, ez? Bai. Polita, eta ni esango nuke berezia, gehien bat, 6 elkarteko nerabentzako, eta Iturramako nerabentzako baita, ez? Azkenean, ebaluazioa egin dugunean, atera dena izan da, oso proiektu berezia izan dela guztiontzako, konturatu dira, aurreiritziak ez direla bakarrik besteenak, baita nerabeak aurreiritziak ditugula, elkarteko nerabeak, Iturramako nerabeekin elkartu bat zirenean, horrela pixka bat, norakoak izango dira, eta Iturramakoak suposatzen dut baita, horretan zaudela, eta gero ja elkartu zirenean, oso proiektu aberatsa eta ni esango nuke hori Iruñako eta Iruñerriko eta Nafarroako biztanleak pasa dezatela Ziudadelatik ikustera, nik uste dut aberazten duelako gure hiri txiki hori. Arte garaikidea erretratuak direlako 80 gazteena jatorri ezberdinetakoak. Hori da. Zitadelan zintzilikatutak. Hori da, proiektuaren amaiera edo, emaitza. Baina berez daramagu 2 hilabete honetan lanean, ez? Lehenengo pausua izan zen lagun ikustezin antzeko bat egin genuen, eta 6ko nerabeak eta Iturramako nerabeak argazki berezi bat atera behar zuten, esan ikusi behar bere argazkia. Orduan, gero, argazki hauek bidali dituzte postakorreo bitartez, 6ko lagun batek bidali dio Iturramako lagun bati, lagun ikustezina. Eta egin genuen egun batean, arratsalde batean,
hor gero bakoitza batak besteari bere marrazkiak bidali, gutxi gora bera nor zen eta bere ezaugarri berezienak, eta egun batean elkartu ginen Iturramako institutoan. Eta hor lagun ikustezinak elkar ezagutu zuten. Orduan, seiko bat, elkartzen zen Iturramako batekin, eta hor, hasi zen, horrelako erlazio polita, zu nongoa zara, zenbat urte dituzu, zer duzu gustoko. Gehien bat nik uste dut sumurrumurruen aurkako ideia, doala proiektu hau. Orain oporrak datozela, segurazki esaten dugunean edo non gaudela, Iruñakoa gaudela, garela, baten batek esango digu, entzierroak eta dirudi, Iruñako guztiak entzierroak korritzen ditugula, eta egia esan, nik adibidez ez dut korrikarik egiten entzierroan. Eta ni esango nuke immigrazioarekin hori gertatzen dela. Esaten dugunean malikoa dela, badirudi maliko guztiak berdinak direla, gauza berdinak egiten dituztela, eta da honekin batean hausnarketa egitea eta esatea begira, zenbat pertsona daude hemen argazki hauetan, zenbat nerabe, gainera nerabeak, hori baita gauza asko esaten digu, dauzkate 14-18 urte bitartekoak dira. Eta puskatzea, hemengoa edo hangoa izateagatik ez da izan behar, ez modu batekoa ez bestekoa, sosmurruak puskatzea eta begiratzea argazkia eta zenbat gauza, egon daiteke nerabe horien atzean. Egon nintzen nio ostiralean, nire familiarekin ikusten, eta galdetzen nio nire familiari, esaten nien, nor uste duzu dela, seikoa, nor etorri da, nor da etorkina, eta nor ez, eta batzutan, zaila egiten zen. Nik uste dut Nafarroan interkulturalitatea barneratuta daukagula, eta zaila egiten da batzutan jakitea, nor den nor. Ostiralean ipini egin zelako arte instalazio hau? Hori da, ostiralean jarri ipini genuen, aprobetxatu genuen baita nerabeekin itxasteko, beraiek egon ziren pizkatxo bat, zaila zen, erabili behar izan genuen igogailu bat, oso tamaina handikoak dira, 4 metro eta uste dut 16 metro altueraz, handiak dira. Eta gero, aprobetxatu genuen arratsaldea, Ziudadela oso polita dago, ez dakit ikusi duzu, baina lore espila beteta, gainera oso bereziak daude baita hango loreak, eta aprobetxatu genuen berriro solasaldi bat egiteko, jolasteko, berriro elkar, disfrutatzeko, hau da, puskatzeko eta kontutan izateko, nerabe hauek, etorri berria diren nerabeak behar dutela, hemengoak ezagutu, hemengoak behar dutela ikusi ze aberatsa den horrelako nerabeak ezagutzea eta irekitzea, gure burua horrelako erlazioetara. Aipatu dutzu lagun ikustezinak eta historio ikustezinak ere hor daude, ez? Bai, historio ikustezinak, batzutan igual horrelako proiektu baten barne denbora gutxi daukagula eta, igual denbora gehiegi ez dute izan, hitz egiteko bere gauza guztietaz, baina bai seiko nerabeak eta baita Iturramakoak esan dute ze gogo handiz geratu direla, gehiago nahi dutela, elkartu beraiekin eta jakin. Adibidez, elkartekoak nahi dute jakin nola, zertan ematen dute bere aisialdi denbora, edo, non elkartzen diren, zer egiten duten, eta Iturramakoak, nola etorri diren, kuriositatea, nerabetasunaren kuriositatea piztu da baita. Eta, proiektu hau, nik uste dut oso proiektu, egon da Palestinan, Mexikon, Roman, Nueva Yorken, oso proiektu mundiala, nazionarteko proiektua da, JR artista egindakoa, berez, JR-ri bidaliz genizkion argazkiak, Iturramako argazkilari irakasleen Argazkilaritza ikasgaian. Hori da, ikasgaian sartuta zegoen, orduan irakasleak egin dituzte oso argazki politak, eta berari eman genizkion argazkiak, eta bera inprimitu zituen paper berezi horretan, eta bueltatu zizkigun guri. Hori oso proiektu berezia da, berez, animatzen dut, baten batek jakin nahi badu gehiago ni buruz, sartzen alda bere webgunean eta ikusi, proiektu politak egin dituzten beste hirietan, hiri handietan. Sari bat irabazi zuen? Bai, TED Prize, hori da, bai, saria irabazi zuen. Azkenean, bere ideia da
imaginen artean, argazkien artean, jendeari gutxienez pentsatzeko eman, jo begira, hemen bapatean, Roma erdian argazki bat, gehien bat lan egiten du migratzaileekin, eta, zer etortzen zaizun burura, eta gaur egun gainera orain hauteskundak daudela, nik uste dut askotan erabiltzen dutela orain, aurten, bereziki migratzaileena beldurrak sartzeko, eta nik uste dut aukera berezia daukagula, hemen Iruñan gainera hiri txiki bat dela, puskatzeko ideia guzti horiek, hurbiltzeko adibidez elkartera, badaude beste elkarte pilo, migranteekin lan egiten dutenak, eta ezagutzeko, beren historiak eta beren errealitateak. Bai, esan dugu hasieran aski ezaguna kolaboratzailea zarelako eta beti nolako ekintzak egiten diren sei elkartetik horren berri ematen diguzu, baina agian badago horretxean norbait lehendabiziko aldiz piztu egin duena Salva Telebista, zer da sei elkartean egiten duzuena? Sei elkartean 12-17 urte bitarten dauden nerabeei harrera ematen diegu, 18 hilabete baino gutxiago Iruñan eramaten dute, gehiengoak bere ama aita orain dela 10-15 urte etorri zen hona bizitzera, beran geratu zen, bai Hondurasen, Bolivian, Ekuadorren, Hego Amerika osotik, bai Afrikan, edo baita Asiako herrialde batzutan, han utzi zuten nini bat, eta orain 10-15 urte ondoren ekartzen du bere nerabea, ja ez da txikitxo bat. Orduan, batean da oso aldaketa, nik esango nuke larria. Nini bat utzi, nerabe bat ekarri, nerabearentzako bera ez da ama, bera ez da aita oraindik, bere ama bere aita zen normalean bere amatxia. Eta, sei elkartea egiten duena da, lehenengo gauza, harrera eman. Nik orain nire burua jartzen dut Alemanian, bakarrik amatxo batekin, ez ezagun den amatxo batekin, eta mundu guztia arraro hitz egiten du adibidez, edo arraro erlazionatzen da, ez dute igual bi musu ematen, dira, eta nirik segurazki kostatuko zait, eta orain pentsaia nerabea izatea, justo sabera zure identitatea sortzen, batean mozten dute zure identitate, zure familia, zure lagunak, dena utzi behar, zure baita lurra, saboreak, paisaia, orain etortzen direla oporrak, jendea, justo oporretan dagoela pentsatzea, nola aldatzen den baita paisaia, eta hori nola zer eragiten du, gure gorputzean edo, guzti hori batean aldatzen da, eta berriro hasi behar dute bizitza berria. Sei elkartea da, harrera ematen dien elkartea, esan dudan bezala, harrera baina zaren bezala, onartzen zaitugu, zure zailtasunekin, zure baliabideekin, lagun berriak egiteko lekua baita, eta gainera nola dena konpartitzen dute dolua, migrazio dolua, modu batez edo bestez kentzen duzu, dolu pixka bat. Ikusten duzu bestea berdin dagola, eta gainera orain dela 5 urte etorri zena, bolondrez dagola, laguntzaile, eta ikusten duzu ze ongi dagoen eta pasatzen dela, hori lagungarria da. Harrera emateaz aparte, baita parte izatea, gizarte honetako parte sentitzea, hori da gure beste helburua. Oso garrantzitsua da laguntaldean nik sentitzea laguntaldeko parte naizela edo zein lekuko parte naizela, zergatik hori egiten duelako ni gero parte hartzea. Nerabe hauek orain adibidez kurtsoa bukatzen ari dela, saiatzen ari gara orain beraiek erabakitzea zer duten gustoko, adibidez antzerkia gustoko badute, sei elkartea utzi beharko dute eta animatzen dugu parte hartzera, hemen dago antzerki talde bat edo zailagoa egiten da parte hartzea adibidez kirolaren inguruan, batzutan daukan kostea oso altua da, hori baita landu dugu Iturramako ikasleekin, baina hori gauza da integratzea komunitate berrian. Eta nola egiten dugu? Badaukagu teknikariak egiten dutela berriro familia elkartzea eta daukaten haserre guztiak hor botatzea, eta berriro familia sentitzea, oso garrantzitsua da amatxo da aitatxo ematen dizun segurtasuna, eta baita bolondresak daude. Bolondresak dira sei elkartean motorra, orain egongo dira 70 bolondrez, gutxi gora bera, eta beren helburua da
baita harrera eman, baina nik uste dut, esaten dut, nerabeak esaten dutena da, beraiek direla beren familia, beren txiki handi familia, ez? Hau da, ni badaukat nire familia eta nire izeba osabak egongo dira, ni azterketa badokadanean, jartzen energiak niretzako, ez? Orduan, bolondresak egiten dute lan hori, ez? Ni astero egongo naiz hemen eta galdetuko dizu, zer moduz, ikusiko duzu nik nagola zurekin, ez? Osea, hori da bolondresaren. Nahi duguna da, gizartea, ez? Azkenean gizarteak hartzea, bereganatzea lan hau, ikusten dugunean gure auzoan edo herrietan nerabe bat etorri dela eta hori etorkina eta dolua pasatzen ari duela, harrera ematea eta sentitzea parte dela, parte garrantzitsua, ez? Eta hori da Sei elkartea, horrela, labur bilduz. Bai, asko da, eh? Bai. Bai, izan ere itxaron zerrendak dituzue. Bai. Kontatu dizuet igual gehiengoak, erreagrupazio prozesuan daudela, badaude orain etortzen ari dira, handitzen, igotzen ari da asko, etorkinen, sei elkartera etortzen ari direnak, kopurua handitzen ari da, bai. Eta adibidez, nabaritu dugu handitu dela, Nicaragua orain oso momentu latza pasatzen ari du, eta familia osoa, erabaki du, etortzea, migratzea ona Iruñerrira edo. Kasu honetan, aita ama etortzen dira, seme-alabekin, denak elkarrekin, baina zer gertatzen da, ama igualan irakasle zen, oso gizarte maila ona zuen, eta ona etortzerakoan bere oso zaila dauka irakasle izatea hemen, eta hasten da doluan, bai? Zergatik, denak nahi duguna da lan egin, gure seme-alabei etxebizitza eman, eskaini, eta doluan sartzen dira, nerabeak doluan sartzen dira, eta horiekin ere lan egiten dugu. Eta momentu honetan asko Marruekosetik bakarrik etortzen diren nerabe asko kopurua handitu da, eta haiei ere harrera berezia ematen ari diegu. Karo, hauek behar dutena da, Nafarroako gobernua tutoretza hartu du, eta hor badaukate etxe bizitza, eta badaukate gauza basikoak, Sei elkartea egiten duena da komunitatean integratzea, ez beraiek bakarrik egotea eta getoak sartzea, baizik eta erlazionatzea beste nerabeekin eta hori parte hartzea mendiko taldeetan, edo antzerki taldeetan, edo futbol taldeetan, eta joaten dira hori, bere taldeak egiten, segun eta zeinek diren bere gustuak, eta baita erdera ikasten. Egia da Sei elkartean, astean zehar, biltzen garela gela txikietan, talde txikietan, eta hor baita erderaz ikasi aparte, badaude nerabe asko erdera ez dutenak kontrolatzen, baita laguntzen diegu bere ikasketekin. Azkenean, nerabeak, nerabentzako ikasketak daukan garrantzia, ez dauka beste familia, baina behar dute laguntza, hori, ritmoa hartzeko eta normaltasunez, beren helburuak lortzeko. Eta ekimen horien artean Inside Out da. Inside Out, bai. Iturramako irakasle Seiko teknikalika batekin elkarra ezagutzen zuten, eta elkarlanean hasi ziren, eta Inside Out oso proiektu berezia zen Sei elkartearentzako, zergatik azkenean nerabe hauek, etorri berriak diren nerabeak gure hiri honetara, batean ikusten dituzte bere imaginak hor hirian, hain leku berezian, eta parte izatearena, helburu hori, batean, pasatzen dira hortin, eta bere amatxoak, aitatxoak edo lagunak pasatzen dira begira, eta parte dira. Nik uste dut hori errazten duela, ezin dugu, benetan, ze garrantzitsua den parte sentitzea, eta nik uste dut horretan ardura daukagula, hemengoak, betikoak, garenok, ardura handia daukagula horrekin. Eta azkenean hiriak leku bat eskaini diela beraiei, Iruñak udala hor dago, ez? Bai. Iruñeko udala oso proiektu berritzailea da, aurkeztu genionean Iruñeko udalari proiektua, oso proiektu interesgarria zelakoan hartu zuen, eta
eta erraztasunak, eta bai, baliabideak jarri ditu gure esku, ez? Eta bueno, orain, hori, nik uste dut Iruña, harrerako hiria, ez? Aterako dela, ez? Munduan, hor munduan nunbait. JR segurazki emango du aurrera, publikatuko duela, ez? Bere lana, elkarlana, ez? Gurekiko. Eta bai, oso lan berezia izan da. Nik uste dut baita Iruñeko udalarekin, Iruñeko udalak lanean dago honetan, adibidez urrumurruen horretan lan polita egiten ari du, ez? Eta honekin berdin, ez? Nik uste dut dela baita, hori. Lan guzti honen, imagina, ez? Hor egotea, ginda, ez? Pastelaren ginda. Eta nerabeak izatea, oso garrantzitsua esan duzun moduan, azkenean bere adinekoa den jendearekin erlazionatzeko, eta baita Iturramako Institutoari dagokionez, hor hezkuntzan sartzea ezinbestekoa da ere aurre iritzi horiekin bukatzeko, ez? Bai. Gainera Iturramako Institutoa aste honetan dauka elkartasunaren astea, eta gauza, gonbidatu dituzte elkarte desberdinak, hitz egiteko, hori, ez? Realitate desberdinaz. Nik uste, ni egon naiz nerabe hauekin, oso nerabe interesgarriak dira, gainera gogoekin, mundua aldatzeko gogoekin, badakizu nola den nerabetasuna, jango dut mundua, gero mundua batzutan jaten dizu, eta zurrumurruen honetan, ez bazara, nik uste dut galdera, ni lagunekin nagonean, esaten dute, 180 ez duela lanik egiten eta bizitzen dela gizarte daukan diru laguntzaz, ez? Eta, nik uste dut nerabek oso ongi erakusten digutela kezkan jartzen guzti hori, ez? Kezkan jarri eta horrelako zerbait esaten digutenean, nik uste dut bota behar dugula galdera, baina nondik atera duzu informazio hori, ez? Osea, dudan jarri, nondik atera duzu, esan dit nire, eta ja, azten da ja kezka handitzen, baina eta bera nondik atera du, baina ze informe, nondik atera dira datuak, ez? Hori da, entzierroan bezala, ez? Osea, puskatzea batzutan egiten ditugula generalizazioak eta ez daukate inungo. Orduan, Iturramako nerabeak oso polita izan da proiektua institutoan, niri asko gustatu zait, sartu dutelako, beren materietan, ematen dute argazkilaritza, baina argazkilaritza materakoan sartzen dute horrelako ideia sozialak edo errealitatea, ez? Eta hori, azkenean, horretaz zer ateratzen da, gaur egungo nerabe horiek prestatutak daude, jakiteko zer realitatea dagoen eta aurre egiteko errealitateari, ez? Maiatzaren 19 arte ikusi ahalko dugu. Atzo, egun hauetan, eguraldia, aguantatzen duen, bat horrela, araman du, bagenekien gertatzen zela. Egia da, proiektu hau dela kaleko proiektu bat, jarri bar zen kalean, esen barruan egoteko ez da aguantatzeko, da hirian egoteko, eta bagenekien hori zela arriskua, ez? Baina, orain geratzen bada hor utxik, pentsa hor zu egon zaitezkela, ez? Bakoitza bere buruari esan hor ni egon naiteke, ni ere parte naiz, ez? Eta nik zer egiten dut, nire gizartean dauden pertsona desberdinak, beren errealitate desberdinekin, harrera emateko eta laguntzeko, ez? Horrela hartuko dugu. Hausnarketa bultzatzeko. Bai. Mil esker beti bezala, Maite. Eskerrik asko, oso gustora, hona etortzeagatik. Nik uste dut horrelako, denbora ematea gure kontatzeko, nolakoak diren nerabe hauek familiak, baita lan asko egiten dutela familiak, denbora pasatzen dute, formatzen dira, denbora ematea gauza hauetaz hitz egiteko eta hausnarketa botatzeko, eskertzen da beti. Eta egindako lana eta azkenean errealitatea dela, nahiz eta ez hitz egin hor dago. Baina hitz egin behar da, ikusarazi eta hor dago erakusketa hori. Hori da, gonbidatzen dut mundu guztia pasatzera eta gutxienez, hausnarketa egiteko etorkinei buruz eta nerabei buruz baita, nola ez? Zitadelan. Zitadelan, hori da, eta printzipioz maiatzaren 17 arte.
Mazazpi edo 19. Bueno, bai, hortik, badago kontzertu bat, uste dute 19an, 17-18an, baina, lehenago joaten bagara hobe, bada espada, orain, apirila maiatza egun hauetan, hori asko egin behar du, gainera behar dugu, orduan, bada espada, lehenago pasatu, eta horrela. Ederki, joango gara ikustera. Bai, oso ongi. Hurrengora arte. Eskerrik asko, agur. Udal eta foru hauteskundeak gertu daude eta emakume eta gizonen arteko berdintasunean aurrera egiteko 26 proposamen sortu egin dira berdintasun arloan lan egiten duten profesionalek adostuta. Gaur Zaloa Basabe dugu gurekin berdintasun koordinatzailea Iruñeko udalean. Arratsaldeon eta ongi etorri. Kaixo, arratsaldeon. Zer modu zaude? Ongi, lanez lepo egun hauetan, baina ongi, gogotsu. Bai, lanpetuta, baina azkenean helburu on batera. Orduan. Osea, bai. Ze esan bezala, hori, hor 26 proposamen sortu dituzue edo mai gaineratu. Hori da, 26 dira, seguru honek izan alziren gutxiago hobeki sintetizatuz gero edo gehiago, zehaztapenetan sartuta, baina, zerrendatze bat egin dugu eta horrela, aurkeztu dugu dokumentua. Nola ikusten duzue egoera hori, esan dugulako orain aldaketa edo ez egon alda, hor hauteskundeak daude, bai edo bai? Segun gertatzen den, egoera ezberdinak egonen dira. Alde batetik ikusita zenolako aurrera pausoak eman diren azkenengo 4 urte hauetan, aukerak ikusten ditugu, pixka bat berdintasun politika publikoetan sakontzeko. Baina gero ere, egia da, hor daukagula beldur moduko bat, berdintasun politikak beti egon dira arriskuan eta gure ustez inoiz baino garrantzitsuagoa da bultzada politiko bat eta konpromiso politiko bat mantentzea, datozen urteetan ere. Momentuz, lege aitzindari bat onartu egin da berdintasunari dagokionez, berdintasun legea? Bai, hala da, egia da azkenengo aste hauetan, bai entzun direla aipamen batzuk, komentario batzuk esaten dutela, igual zerbait hobeago egin altzela lege horrekin, baina nik uste dute azkenean legeak direla ere aukerak, dira nolabaiteko marko bat, non proposatzen diren neurri zehatz batzuk eta implementatzen dira baliabide batzuk, eta nik ez daukat zalantzarik aldez aurretik geneukan legea baino asko hobeagoa dela hau, baina kontutan hartzen dugu ere lege hau izateaz gain horrek ez duela esan nahi beste neurri batzuk ere ezin direla hartu, baina bai poza handiarekin hartu dugu lege aldaketa eta zuk aipatu duzun bezala aitzindaria da, zen eta hartzen du berdintasunaren kontzeptua era integral batean, eta hori da tokiko entitatetako berdintasun teknikariek betidanik defenditu izan duguna. Bai, gizabanakoa erdian kokatzea. Hori da, hain zuzen ere, ez gira da, lelo hori ez dela berdintasun teknikarien leloa, baizik eta mugimendu feministak urteak, hamarkadak daramatza hori aldarrikatzen, eta pixka bat guk egin duguna izan da hori hartu, agendan feministan kokatu eta hortik tiraka proposamen ezberdinak sortu. Eta zintzuk dira proposamen horiek? Proposamenak lehen esan bezala, 26 dira, eta egia da, aurrekoan ere, prentza aurrekoa egin genuenean, kazetari batzuk galdetu ziguten, baina zein da, hor bertan planteatzen dituzuen neurri guztien artean importanteena, edo atera etzaizkidazu 4 eta laburbildu, Guretzat hori zaila da, ze gainera gure asmoa ez da proposamen ezberdinen artean nolabaiteko hierarkizazioa lotzea, eta arduan alderdi politikoei esatea, hemen 26 dira, hartu ditzazue nahi dituzuenak, Guretzat, 26 dira, eta importanteena da, hori nola dauden edo nola aurkeztu ditugun nolan egituratuak, Gu planteatzen ditugu 4 interbentzio eremuak eta 4 interbentzio eremu horiek eman behar dira bai ala bai aldi berean, Bata da gobernantzarekin harremanuta dagoena, hau da konpromiso politikoekin, bestea izan litzateke emakumezkoen alduntzarekin lotuta dagoen eta horrekin batera baloren aldaketarekin, 3. Zaintza lanekin eta erantzunkidetzarekin, eta 4. indarkeriaren alorra izanen litzateke. Zer esanik ez, horrek azkenengoa egoteak ez du bezan nahi garrantzi gutxiago duenik, baizik eta ez dugula kublertzen indarkeriari aurre egitean beste modu bat, ez baldin bada, gainontzeko beste alor guztiak
lanketari gabe, ez? Bai, azkenean erabateko parekotasuna eta guztiek daude hor sartutak. Hori da. Zer nik uste dut hori, azken finean, emakumeok pairatzen dugun indarkeria ez dela balako gertakera soila edo anekdotiko bat, bezik eta egitura batekin erabate harremanduta dago, orduan egitura hori eraldatzen ez dugun heinean, indarkeria den erakusle hori edo adierazpen hori bertan mantenduko da. Asko entzuten da, azkenengo boladan mugimendu feministak indar asko hartu egin duela. Zuek nola ikusten duzue? Beti egon da hor, baina orain agian ez dakit zuek? Mugimendu feminista beti egon da hor, eta izan ere mugimendu feministari esker gaude hemen eserita berdintasun politika publikoei buruz hitz egiten. Egia da, hainbat urtez egon dela oso, seinalatuta, kuestionatuta, alboratuta, baztertua, eta azkenengo urte hauetan, azkenengo 3-4 urte hauetan, nabaria da, zenolako, kalera aterat. Hori da, zenolako indarra hartu duen, zenolako atxikimenduak sortu dira, hainbat emakume eta eragien artean, batez ere gazteen artean, baina, nik uste dut horrek ez duela esan nahi, edo bentsat ez duela jauzi behar halako berdintasunaren espejismo batean, edo... Ez ere ez dago bermatuta. Claro, esan nahi dute, nik uste dut indar hori hor dagoela eta postekoa da, eta ez dela zerbait espontánea, baizik eta lehen esan bezala, hainbat urtez egindako lan baten ondorioa dela, baina egia da aldi berean, gaur egun feminismoak badituela erronka handiak aurre egiteko, eta ez dezagun ahaztu, oraindik ere badirela sektore batzu, kolokan eta zalantzan jartzen dituztela feminismoa planteatzen dituen aldarrikapenak. Orduan, alde batetik, holan ikusten da pilpilean dagoela, baina nik uste dut kontuze behar dugula hortan, eta horregatik, halako eremu emozionalean dauden gauza guzti horien nik uste dut, eraman behar direla neurri zehatzetara, eta nik uste dut hor guztiok ibili behar dugula pixka bat, ikusteko ze punturaino, oain hauteskunde kanpainan aipatzen diren konpromesuak ze punturaino benetan egiten diren eta zenolako baliabideak eta zenolako egiturak sortzen dituzten benetak hori gauzatzeko. Proposamen hauek eratzerakoan, nolako lan egondatzean? Normalean, oraindik ez da existitzen sare formal bat, eta hori bada hemen agertzen den halako eskakizun moduko bat, ez dago sare formal bat non tokiko entitateetako berdintasun teknikariak elkartzen garen. Sare formal hori ez existitzeak ez du esan nahi, guk hilabetean behin elkartzen ez garenik. Elkartzen gara, eta orduan hor herri ezberdinetan ditugun ekimenak eta ditugun proposamenak elkarrekin lantzen ditugun, elkar laguntzen dugu, eta azkenengo 3 bileretan, ibili ginen pixka bat bueltak ematen, esan ez, ongi legokela, jakegu ez dakizen bat urtera eman ditugun, gainera hori, udalerri ezberdinetan, hor geneukala nola baiteko ibilbidea, genituen gabezi batzuk hor antzeman duta, eta gure uste zen, pixka bat gure ekarpena, guain hauteskundeak datozela eta hori guztia, guk gauza hauek ikuste ditugu, eta zuek hartu eta nahi duzuena egin, karo. Foru gobernuari zuzendutako txostena edo proposamena. Eta baita ere, udala hauteskundea. Bai. Zenolako, gero elkarbanatzerakoan esperientziak eta zer nabaritu egin duzue? Egia da, badirela realitate ezberdinak, udaletxe bakoitzean, realitate oso bestelakoak dira, eta guk egiten duguna da, hainbat tokietan esperientzia honak eta jardunbide honak daude, eta orduan horiek dira pixka bat eredugarri gisa planteatzen ditugunak. Egia da ere, udaletxe guztietan ez daudela baliabide berdinak, baina argi daukaguna da koordinazioa ezinbestekoa dela, eta baita ere egiturak sortzea. Oso garrantzitsua da administrazio guztietan
berdintasunarekin lotutako egitura iraunkor bat egotea. Egitura iraunkor bat horrek esan nahi du baliabide ekonomikoak eta baita ere baliabide pertsonalak izanen dituen egitura eta gainera koordinazioan lan egingo duena. Eta hori da pixka bat, naiz eta realitate ezberdinetan kokatuta egon, guztiok argi daukaguna. Bai, azkenean arazo hau leku guztietan fenomeno unibertsala da tamalez. Bai, eta sarritan gertatzen da hori, lehen aipatu duzune legea, oain ere hainbat tokietan berdintasunerako ordenantzak onartzen hasi dira, hau da, ekoizpen normatiboari dagokionez, nik uste dut azkenengo urtetan, bai aurrera pausoak eman direla, baina gero bai, somatzen dugu, hori lehen esan bezala, baliabiden, ez dakit ez nuke esango lan desorden bat, baina bai nire ustez hori koordinazio eza itzela dago eta baita ere ikuspegi integralaren beharra ere, oraindik ere badagoela, eta nik uste, hortik joan behar dugula. Bai, eta gero, esan duzun moduan, lau hildo nagusi aipatu dituzu, baina gero gauza txiki, xehetasun asko daude, adibidez hizkuntzaren erabilera edo... Karo, gure ustez gauza guztia joan behar direla batera, zer eta demagun hori, utzugarrizko ez dakitez, legeak ditugula eta gainera sortzen ditugula egiturak, baina gero gure realitatea transmititzerako unean posizionatzen gara jarrera sexista batean. Azkenean, egia da, sarritan esaten digutela, beti zaudete hizkuntzaren kontuarekin, baina guretzat hizkuntza ez da soilik komunikaziorako edo ezagupenen transmisiorako tresna bat, baizik eta munduan kokatzeko toki bat, hori da, eta mundua ulertzeko eta baita ere mundua eraikitzeko, hizkuntzak badakalako funtzio performatibo moduko bat, eta egia da, gu kontzeptu bat erabiltzen dugunean, beste kontzeptu bat erabili ordez, kokapen bat, ez dakit, ez toki bat hartzen ari gara. Eta arduan hori da guk ere planteatzen dugunean. Guk hizkuntza inklusiboa edo hizkuntzaren erabilpen inklusiboa bultzatu behar dela esaten dugunean da, hain zuzen ere, era simboliko batean transmititzen ari garelako eta iraikitzen ari garelako jendarte inklusibo bat. Eta nire ustez, hori ez da bakarrik garrantzitsua, baizik eta ezinbestekoa, ez? Bai, eta alduntzea eta partaidetza noski baietz? Bai, alduntzaren eremuan ere gure neurrietan aipatzen duguna da oso importantea izanen litzatekeela alduntze eskolak iraunkorrak egotea. Egia da, badirela herrietan hainbat ekimen oso hori oso interesgarriak diren eta gainera oso baliagarriak izan direla bertako emakumeek alduntzeko, baina guk uste dugu izan beharko litzatekeela zerbait zerbitzu bat olan bermatu egiten dena eta gainera nolabaiteko jarraipena daukana eta erabat lotuta dagoena ez bakarrik alduntzarekin, baizik eta emakumezkoen parte hartze soziala eta politikoarekin eta baita ere baloren aldaketarekin, ez? Eta indarkeriari dagokionez, prebentzioa ere hor aipatzen duzu ez? Bai. Indarkariaren alorrean aipatzen duguna da, dakizuenez, onartu egin zen duela 4-5 urte Nafarroko lege foral bat. Orain dela gutxi, duela pare bat urte, 2017 urtean, lege horren implementazioari buruzko diagnosi bat egin zen, eta orduan egia da, diagnosi horren emaitzak aztertzerakoan, hor, ikusi genituela, zenbat, ez nuke esango hori utzunak zeudenik, baina gabeziak edo betu beharrakoak. Eta prebentzioa da horietako bat, ez? Bai prebentzioa eremuan eta baita ere arreta eremuan bai ikusten da, baita berrizaren hitz berdina erabiltzen, baina da, koordinazio eza, ez? Aipatzen dugu ere momenturen batean, interesgarria izan litzatekeela ere lehiatila bakarra izatearena, ez? Indarkeriaren kasuei arreta egiteko, ez? Baina beti ere, hori ez, prebentzio neurri programa integralekin lotuta joan behar dela, ez? Ze bestela soilik, gertatu denarien inguruan hitz eginen dugu, baina ez diogu ekidituko hori gertatzeari.
erronkak daude, argi dago, baina nola ikusten duzue Nafarroa ez dakit alderatu daitekeen beste erkidegoekin edo, zentratuko gara bestela zen? Bueno, nik uste dut, Nafarroan bai hartu direla azkenengo urte hau eta neurri batzuk izan dienak, lehen aipatu duzun bezala, intzindariak, ez? Egia da, gure emakumeen kontrako indarkeriari buruzko lege foralak ez duela zerikusirik Espainiako legearekin, ez? Dakizuenez, Espainiako legeak oraindik ere naiz eta marko kontzeptuala ongi landuta izan, gero berez planteatzen dituen neurriak soilik dira, bikotekide bat edo bikotekide ohi batek erabilitako indarkeriaren kasu egiteko, ez? Gure legea planteatzen duena da, askoz be ikuspegi hori da zabalagoa, eta behin eta berriz seinalatzen dio egiturari, eta orduan, planteatzen dituen neurriak ere egitura horren eraldaketarekin erabat lotuta daude, eta gainera, eremu kontzeptualean ere nik uste dut gure legea konplejizatzen duela askoz gehiago emakumeen kontrako indarkeria, ez? Eta hor aipatzen ditu, adierazpen ezberdinak Espainiako legean agertzen ez zirenak, ez? Orduan, nik uste dut alderdi hortatik egia da hemen direla aurrerapauso nabarmenak, estatuko beste tokiekin konparatuta, gero ere, sarritan esan digute, joaten garenean beste tokietara, gonbidatuta gai hauei buruz hitz egiteko, bete azpimarratzen digutela ere, indarkeria sexistaren aurrean emandako erantzunak, zenolako erantzun erabatekoak, ez egoten dira kalean, ez? Eta gu beti azpimarratzen dugu, hori ez dela zerbait espontánea, baizik eta azkenengo urte hauetan, desente indartu da, batez ere landu da mugimendu feministarekin batera elkarlana, ez? Zena dute, gu argi daukagu mugimendu feminista izan dena azkenengo urtetan, pixkate batez ere kaleko mobilizazioaren lidergoa izan duena, eta hauetariko asko pentsatzen dugu horrela jarraitu behar izan duela, ez? Instituzioek badituztela rol batzuk, funtzio batzuk, egin behar batzuk, baina, erantzuna bideratzeko unean, bai ala bai, mugimendu feministarekin bat egin behar dugula, ez? Beraien ondoan edo beraien atzean, baina bakoitzaren tokia aitortuta eta ezagututa, ez? Eta hori egia da, beste toki batzuetan hori ez dela ematen, tentsio handiak ematen direla mugimendu feminista eta instituzioen artean, eta guk elkarlana eman behar dela argi daukagu. Bai, azkenean guztiak bizi gara mundu honetan eta gizarte honen parte gara. Erantzunen bat jaso duzue proposamen hauei dagokienez? Ez, baina, gure asmoa ere zen nolabaiteko elkarrizketa sortzea alderdiekin, eta gainera ez dut uste hauetan solasaletarako egonen direnik, baina guretzat zen interpelazio bat. Interlokuzioa ez genuen bilatzen, baina bai interpelazio bat esan ez. Aizue zuek badituzue egin behar batzuk, badituzue aukerak, orain pixka bat konpromisu hori adierazteko, gainera era publiko batean, eta hau da gure ekarpena. Orduan, guztiek daukate dokumentua, eta hor bakoitza egin dezala pentsatzen duela. Aurkitu dezakegu nonbaiten digitalki edo... Bai, Apaiona Nabal edo berdintasun teknikarien elkartearekin harremanetan jarrita, hor badira dokumentuak eta ez bakarrik hori, baizik eta nolabaiteko azalpena behar izan ez gero, edo prest gaude erantzuteko edo... Ez dakit zerbait gehiago azpimarratu edo nabarmendu nahi duzun, Saloa? Ez, pixka bat, aukera baldin badaukazu, interesa baldin badaukazu, ongi lagoke dokumentua irakurtzea, naiz eta ordezkari politikoak ez izan, baina, basikera ezagutzeko, zein den proposamena eta zergatik guretzat horren garrantzitsua den ikuspegi integral bat izatea berdintasun politika publikoetaz hitz egiten dugunean. Bai, azkenean guzti eragiten gaituen zerbait da, eta gainera profesionalen ikuspuntutik azkenean hor egunero zaudetela horren gainean lan egiten. Bai, eta gero oraindik ere ikusten dela, aspaldiko lanakatz moduko bat errepikatzen dela, ez? Emakumeak herria gara, esan nahi dute, ez da kontu sektoriala, ez? Badirudi orain
hainbat eztabaida politikoetan hitz egiten dutela hainbat gai ezberdinetaz, eta bata da emakumeen gaia, ez? Nolabait kolektibo bat izango baginen bezala, baina poblazioaren erdia gara. Orduan, ekonomiaz hitz egiten duzunean, osasunez edo hezkuntzaz hitz egiten duzunean, edo zeharkako ikuspegi hori daukagun, edo ez dugu ezer ulertu, eta ulertzen ez badugu, nekez eragina eginen diogu, ez, errealitateari. Bai, horrela da. Mila esker Saloa gurekin egon izanagatik, eta hurrengora arte. Bai, eskerrik asko. Iazko maiatzean, Atenaseko sukaldea, Zaporeak elkarteak zuen sukaldea bertan bera gelditu egin zen, eta orain ia urtebete geroago beste bat ireki egin dute, baina Lesboseko Irlan. Gaurko gonbidatua bertatik dator Bolondresa da, Mariano Galarza. Ongi etorri, arratsaldeon. Baita zure, arratsaldeon. Zer moduz? Ongi, nek ongi gaude, momentu honetan hemen. Hemen ere lanean egiten dugu, haien alde edo haiendako dirua eta janaria biltzeko, bada lana. Bai, errefuxiatuentzat. Bai, hori beti ere errefuxiatuentzat. Zaporea sortu zen errefuxiatuei laguntzeko edo horren asmoarekin. Orai dela 2 edo 3 urteia ikusita ze jende golde etortzen zen, batez ere Siriako gerratik etortzen zenean, momentu batean Donostiako elkarte gastronomiko batetik sortu zen idea janaria emateko edo laguntza emateko. Eta geroztik joan da pixkat handitzen, eta Iruñan ere sortu da beste talde bat, eta horretan ari gara. Bai, ez da Atenasen hasi, baizik eta beste irla batetan, gero Atenasera pasa eta orain Lesbos. Bai, hori xa. Hasiera batean ebilizien urte bat edo ebilizien nahiko itxioz Irlan, aritu ziren lanean, hori ematen zieten bazkari edo asko ondien kanpamento batean. Gero beste garai batean pasatu zen Atenasen, Atenasen sortu zen egin zen beste sukalde bat. Hor kolaborazioan egiten zen beste erakunde batekin, beste ONG batekin edo ari ziren lanen, horiekin batera, eta gu janaria eman, eta beste eginkizunetan ari zen ziren, eta hori ere itxi zen, bukatu zen. Batez arazo administratiboak izan ziren, baimenak eta ziguten ematen, edo zutena behar bezalako baldintzak, eta azkenan itxi ziren zen. Eta gero, hainbat esforzuok eta areginak egin ondoren, azkenean lortu dugu Lesbos Irlan, sukalde bat irekitzea. Momentu honetan irekita dago, zorionez, eta martxan dago, eta hor ari gara momentu honetan bazkariak edo janariak banatzen. Esfortzua azkenean kostu ekonomiko handia suposatzen duelako eta bolondresak zarete. Bai. Hor badia bi zutabe edo bi dienak ez, alde bati dago behar da horretarako aurrera emateko dirua, esfortzu ekonomiko da, sukaldean montatu behar da, eraman behar dira gauzak, janaria lortu behar da horretarako, eta gero dago persona dia denak voluntarioak gara, eta horretara joaten gara. Horrez egiten dira txandak, 3 asteko txandak edo egiten dira normalean, eta horietan jendea joaten da 3 asterako. Horiek bukatuta beste batzu joango dira, baten bat gelditzen bada, gelditzen da. Zaporeak taldea Gipuzkoarra da, baina hori Nafarrak ere joaten dira, bai. Antolamendu aldetik dira sortzez, esan dudan bezala, Gipuzkoan Donostian sortu zen, baina gero zabaldu da beste tokietan. Eta horrela badaude, eta Iruñan sortu da talde nahiko handia, independiente edo nahiko handia, alde batetik dirua edo sortzeko eta lortzeko Nafarroan egiten dugu lan independiente, baina gero hango antolamendua egiten dugu besteekin batera. Badago antolamendu batua edo modu zentralizatu egiten dira txandak eta horietan, ez? Naparrak joten gara, baina baita ere Gipuzkoako beste batzuk, edo kanpotik den edo voluntario den beste donor, onartzen da donor. Joan daitekena, horrela egiten da bai.
Eta orain dagoen sukaldean, zenbat noiz hasi zen funtzionamenduan? Sukaldea hasi zen iraila urrian, urrien parten edo hasi zen, ireki zen edo momentu edo martxan jartzen, baina berez orain dago aurten otsailean edo otsailetik aurrera ari da. Otsailetik aurrera hasi ziren taldeak joaten edo txandak egiten edo martxaila edo janaria banatzen, berez horretan. Emakumez, bai? Bai, momentuetan banatzen dira 1.200–1.300 bazkari edo banatzen dira egunero. Eta hori momentu honetan ez da hor Moria izeneko kanpo horretan banatzen. Enberen zen da hor kanpoan dagoen, sukalde dago kanpoan, 500 metrora edo dagoen kokatua. Eta momentuetan banatzen zaie, holako talde esan dezakegun ahulenei edo izango dienak. Emakumeak eta umeak. Eta zergatik hori, horiek ateatzen dira kanpamentutik edo eremu horretatik, egunez, hainbat ordu egite duten ekintzak, formazio dela, edo umezako jolasak, edo zerbait formaziorako, edo zerbaiterako. Eta horiei ematen zaie, gero, janari arratsaldean ematen zaie janari bat. Ez da egun osoko janaria, azkenan da janari bat, zainteke afari edo esakigu zertarako erabiltzen janaria saiatzen da ematen nahiko osatua edo egun bateko janaria, eta orduan ematen zaie, ogia eta frutaren bat edo beste zerbait, eta gero janari on bat izan daiteke arroza, lekak edo bestelako edo inasia barazkekin, edo beste edaragi puskak edo zerbait. Hortan egiten den platera handi bat, neko kompleto esan zeguna. Zuan izan zara? Ni Atenasen izan nintzen, eta Atenasen antzeko zerbait egiten zen, baina hango esan zugu bezeroak beste bazu ziren, edo ez ziren eremuetan, bizien bazu pisoetan, besteak ez dakit ze barrakoietan, eta etortzen ziren arratsalde janari horrezke. Baina horre ibili nintzen gustora, ongi horre lanean. Bai, ezberdina, baina beharrak jarraitzen du. Bai, horixe, beharra igual segitzen du. Atenaskoa ikusi ezin genuela atenditu edo hori, beharra ere bazen. Eta oraingo honetan Lesbosen beharra berbada handiago. Horre eremu oso handia dago, eta pilatzen dira asko, gehiegi ere pilatzen dira. Horre momentu batean pilatzen da. Eta janaria ematen zaie, ez dute janari gabe ez daude, baina ikusten dugu askotan ez dela janari behar bezalakoa edo askotan nahi ez dute berorik jaten, eta horre beharrezko da beste laguntza bat. Eta askotan bolondresek arazoak topatzen dituzue baita laguntzeko. Bai, arazoak dugu, alde batik administratiboak eta horretan jartzen dizkiguten pegak edo hori, eta hain zuzen hori sukaldea irekitzeko eta horretarako arazo nahiko nabarmena izan zen. Eta gero bestetik ere, eremuan sartzeko ere arazoak ezin dugu, edo arazoak eta izan dira. Eta batek izan ditu arazo bazu, argazki bazuk atera dituelako, edo baimenik gabe sartu delako ez dakit zer tokitan, eta eremua pentsa behar dugu hori direla eremu itxiak, ia kartzel modukoak. Dago polizia kanpotik hori zaintzen, eta horiek ez dute baimenari sartzeko, eta kanpoko inor ez da sartzen. Eta gu baimena bakarri dugu, hango lehen izan dudan bezala hango sektore edo populazio sektore ahulenei hori emateko zerbait, eta handi gehiago ezin dugu, eta ez dugu aukerari sartzeko. Hor dago gure mugak. Zer nolako baldintzetan bizi dira? Eremuetan bizi dien, Moria izaneko eremu handi bat hori, teorian, horiek hor bizi dira eremu provisionala da. Hor sartzen dira, llegatzen dienen ematen zaie toki bat. Kanpaina dena edo bestelako zerbait, eta janari minimo bat ematen zaie esiltzeko, hor daude. Arazoik handiena da askotan, behin-behineko egoera hori, izan ditekenak egun batzuetako edo hori, luzatzen dira hilabeteak eta urteak. Eta hori etxipena sortzen da.
bor pasatzen dien denbora luze, eta ez dute itxaropenik, ez dute ikusten etorkizunik, haiek pentsatzen dute igual Europa irekita dute eta jaungo dira lanera Europako haiek ametsa hori Atenasen garbi ikusten genuen, haiek ez dute Grezian egon nahi, Espainian ere ez, normalen dute haien ametsa edo helburu Alemania izaten da, edo Inglaterra dela, edo lurralde horietara joatea. Eta ikuste dute bide guztiak itxita dutela. Eta hor egon behar dutela denbora luzez, egonean, egon itxoiten paper baten zain, janaria lortzeko ere hilarak 2 ordu itxoiten ematen dieten zerbait, egoera horietan bizi dira. Penagarri da, baina hola da. Bidaia gogor baten ostean gainera. Bai, gainera ara llegatzeko, gehienak ere mafiari pagatu diote, Mediterraneo zeharkatzeko, asko etortzen dira Turkiatik, pasatzen dira arres horretara. Lehenbiziko muga edo arresia dute Turkian. Asko alde egin zuten Siriatik, edo Afganoak ere asko daude, eta gehiena bideratzen dute Turkia aldera. Europa ere Turkia eman die diru bat, mantentzeko, ematen dieten. Eta horietako asko gero alde egite dute gutxienez Europa izaten den Greziara. Eta hor beste arresi badute errefuxiatu kanpoak eta hor daude. Hori pixka da egoera. Bidaia gogor eta errealidade edo egoera, azen olako egoeratik alde egiten. Bai, Siria famatu den adibidez Atenasen asko ziren Alepo hiritik etorriak, kurdo asko ere ziren. Orduan gerrako egoera penagarri edo gogor horretatik ihes egin altzen moduan asko eta asko familia eta etxea eta dena galduta. Familia erabat suntxitua bai dago hiria, orduan ez dute esetxerik, ez da deus ere, haien alde egin duzuten artik, eta zer lortzen duten aurrera begira. Azkenan gizatasun kontu bat da, ez? Joaten zaretenak hori bolondresak zaretez, mugitu egin zure kasuan zerk bultzatu zizun? Bueno, bai duintasuna, pixka bat egoera, bakoitzak ezagutzen dugu pixka bat, denok ezagutzen dugu gutxi asko gogoera. Egoera hori edabidetan eta hori isildua dago, ez dugu interesatzen hori ere asko azaltzea. Eta momentu batean, pentsatzen duzu zerbait egin zakezula, behar bada, eta abiatzen zara ara edo kontaktuan jartzen zara erakunde batekin lan egiten duena. Orduan da pixka bat duintasuna da, eta gu badakigu oso ongi, ez dakitango arazo oso handia dela. Eta guk ez dugu konponduko, guk ez dugu mediorik konpontzeko. Arazo ikaragarri handia da, ez dakite hemengo país edo bakoitz inplikaturik Europa osoan ere dago, eta badakigu inori zaio interesatzen momentuetan soluzio ematea hori, orduan hor daude, pixka bat hori. Orduan gutxienez guk esaten dugu hor dauden bitartean, izan dezaten janari duin bat, trato duin bat, eta egoera hori guk ere ezagutu eta zabaldu neurri batean hemen ere bai. Ezin dugu ahaztuta utzi eta hor bere egoeran hor hiltzen utzi ez. Eta historiak buelta asko ematen du eta gaur beraiek dira, ez dago justifikaziorik erabat, baina esan nahi dut ere, buelta eman daitekela guzti pasatzen zaigu egoera haiek alde egin behar izan dute, egoera txarra gerrak zirela eta bestelako edo goze dela edo, baina beste garai batean hemengoak ere alde egin dugu, beste toki batzuetara, eta tokatuko da ere, etorkizunean beste batzu mugitzea bere lurraldetik, egoera oso txar dagoenean, denak dugu eskubidea etorkizuna bila, etorkizun bat aurkitu nahian edo horretan mugitzen dira. Eta hori dira, orduan guk esaten du gutxienez, hori behar dute tratu duin bat, eta behar dute erantzun bat ere, haiek dauden egoera oso kerro horretan behar dutelako personak bezala tratatzea. Horretan gaude. Esan duzu, Zaporeak erakundearen bitartez, ara joateko sistema 3 aste pasatzen dituztean bolondresek. Hor sistema ezaten da, badago sukaldari bat edo izaten da nahiko finko eta hor egoten dien hilabeteak, horrek ematen dio pixka bat finkotasuna edo pixka bestela, eta horre markatzen du pixka bat zer ematen zaie jateko eta zer egiten den, eta beste gehienak gara laguntzaileak.
Ni ez nahi sukaldaria eta ni ez dut, hemen tipula txikitu behar da, oso ongi, tikitekataka. Orduan, badago sukaldari bat, eta gero, bai, ez duzun bezala, 3 astean behin, egiten dira txandak, egiten dira taldetxo bat, ara joango dena, eta beste batzuk bueltatuko dira. 3 aste pasata, beste persona batzuk, joango dira, beste talde bat, eta, bueno, horri koordinatzaile badago hortan arduratzen dena, eta bidaltzen ditu 3 astean beti badaude, 6-7 persona, edo behar diena, momentu, segun zenbat ere, ze kantitate egiten den, eskatzen dute igual gehiago, baina, bueno, kontrolatzen dute, eta horretan gara 3 aste lan egitea. Hor badago pisu bat, voluntarioak eta hor egongo direnak, eta horko lana markatzen da pixka bat, noiz hasten da lanea, noiz egiten da sukaldeko lana, eta gero haiei janari ere banatzea. Egiten dira razion edo egiten dira platerak, eta hori gero arratsaldean egongo da banatzera. Edo tortzen dira eta banatzen zaie. Eta hori guk esaten dugu, hori ere banatzea bera ere modu duina da personei bezala tratatzea eta ongi agurtu eta ongi tratatu eta emateare janaria kondizionean eta hori ere eskartzen dute. Eta gure zatere polita da aldi berean, janaria ematen duzunean, jasotzen duzun eskarronekoa eta hien rifartxo bada edo, bueno, horri da pixka bat. Orduan, pixu baten uzten zaizu minimoak delako, baina azkenean dena zuen poltsikotik. Bai, bueno, segun hori esan behar da, diru zongi baldin bagaude, erakundeak dirua ongi ikusten baduela, bidaia ere pagatzen digute. Bidaia ere ez dago, bidaia ez dute hegazkinaren kostua, pagatzen digute. Eta orduan, dirua lortzen bada, pagatzen zaila voluntarioi hori. 3 astekoa. Ze horretaz gain bada aukera, aste batekoa edo joaten direnak, edo 2 astekoak, edo baten bate nahi du ikusi, edo, bueno, horiei ez zaila zer pagatzen. Joaten dira bere kontura eta horre egoten dira. Baina 3 astekoak bada aukera bidaiare ordaintzeko. Zaporek hartzen du bere gain eta hori. Eta ez badago dirurik, igual esaten digute dizu, oraingoan ez dago dirurik bidea ordaintzeko. Eta denbora muga hori zergatik 3 aste? Bai, 3 aste kalkulatua dago edo pentsatua dago, izaitekela epe logiko bat, o plazonak hori, lan egiteko gehiegi nekatu gabe edo pixka baia persona batzuk ere nekatu egiten gara, eta hor ez da erraza alde batik lan egin behar da, lan fiziko, ez gaude ohituta sukaldeko lanetan egiteko 1000 persona, 1300 personetako kantitateak, patatak zuritu eta holako lanetan, eta orduan horrek ere nekatzen du, eta gero haiekin dagoen harremana edo zaudela pixka sartuta mundu horretan burbuila bat badago, refuxiatuen mundua eta horretan barruan sartuta, horrek pixka nekatu egiten da, eta behar dugu behar bada, gero pixka oxigenatu utzi, eta lan egin, baina ben Iruñatik edo beste modu batetik ez. Bai, harreman pertsonalak sortzen baldin badira, azkenean atxikimendu hori eta beraiek han geldituko direla ez? Bai, gogorra da hori pentsatzea, zuk hor lan egiten duzu, baina momentu batean bukatu egiten duzu, bukatu duzure lana, eta ni banoan ere erosotasunean, ongi bizi naiz hemen, eta bakizu hor segituko dute hor, eta segitu dute etorriko da negua, eta pasako dute hotza, eta janaria euskalo, igual kendu digute guri baimena Atenasen garatu zen bezala, eta han gelditzen dira, ez dakigu haien etorkizuna eta haien nola moldatuko diren, hori bai. Eta hori ere beti pentsarazten egiten dizu, pixka gogorra da. Eta 3 astero beti taldeak sortzen dira badago jendea laguntzeko prest? Bai, orain arte behintzat beti egon da beti jendea. Esan behar dugu, talde hemen Iruñan egongo gara, 30 edo ez dakitzen behar bada handi ara joateko pres egon gaitezkenak, baina gero Donostian badaude ez dakitzen bat, horren beste gehiago egongo dira, eta Bidaso aldean badakigu ere badagoela beste talde batzu direla, Bilbotik edo ere batzuk joaten dira,
Eta gero hortaz gain, badira, Estatu Espainiarretik ere, harreman jartzen da Zaporekoekin, badakite zertan ari garen, eta igual bolondres batzuk ere agertzen dira. Eta esate duten nahi dutela horre hon, 2 astez, 3 astez, eta horiek ere antolatzen da, edo ematen zaia aukera. Orduan, orain arte behintzat sortu zenetik, beti egon dira voluntarioak, eta zorionez ongi joan da, edo posible izan da aurrera eramatea. Lehen aipatu duzu hemendik ere lan egiten dela. Bai, hemen nago lan horren beste parte bat, eta oso importanteare, han janaria emateko beharrezkoa da diru kantitate bat, eta beharrezkoa da bestela janaria. Orduan, janaria ere hemendik bidaltzen da. Egiten dira ere janari bilketa batzuk, Eroskin ere eta Leclerc egin dira batzuk, gero ja hilabete honetan egingo da, Eroskin bertan egingo da janari bilketa bat, eta orduan horiekin guztiarekin, horiek eta bestaetik ere badira beste donazioen edo doikuntza batzuk, beste enpresa batzuk ere ematen dizkigute hainbat janaria, ezaten Nafarroako barazkiak edo bestela ez dakit nork ematen digun bestelako edo esnea, ez dakit beste enpresa batek, eta hemengo enpresek ere ematen digute. Eta hori guztia normalean kamioi batean bidaltzen da ara. Kamioi normalean betetzen denean, eta haiek eskaerar egite duten aizu, baina gure biltegiari da gutxi zen, behar da hemen zerbait, orduan, bidaltzen da janaria. Eta horretaz gain, hango janari freskoa ezakeguna, fruta eta ogia eta erosten da egunero hor, eta hortarako ere behar da dirua. Orduan egiten dira ekintzak edo janaria lortzeko, edo dirua pixka biltzeko, ez? Hemengo ekitaldi diferente egiten dira urtean zehar, dirua biltzeko, izateko fondoak bidaltzeko. Eta ekitaldien artean, maiatzaren 12an, pintxo solidarioaren festa egingo duzue. Hori da, egiten dugunen artean, beste batzuk ere egiten dira, beste ekitaldi batzuk, baina hori da guretzat importantena edo politena berba da ere, bai. Pintxo solidarioen festa izango da maiatzaren 12an, San Francisco plazan, eta, izango zer da pintxo solidarioena? Pintxo solidarioena gu KOSK izena jarria dugu, edo jarria dugu. Orduan festa horretan da, izena esaten da bezala, pintxoak dastatu, badia pintxo diferente asko, eta diru hor pintxoek ordaintzen dira, eta biltzen voluntarioa daude jakina, banatzeko eta hori, eta orduan biltzen den diru guztia, ara bidaltzeko. Horretarako behar dira pintxoak jakina. Eta pintxoak tabernariek edo hori ematen digute. Esan behar dugu, joan den urtean adibidez, 50 bat tabernak parte hartu zuten, hau da eskaini zuten bere pintxoak, eta orduan horiekin egin genuen pizka festa hori. Parte hartzea eskertzekoa da oso ongi izan zen, eta ongi, tabernen partetik, jartzen dugu jaima moduko historia bat, taberna bakoitzak badu, eta hor jartzen ditu bere pintxoak. Horretaz gain, musika edo zerbait badago, edo dantzariak, musika eta beste zerbait ere egongo da egun horretan, festa eguna da. Eta orduan jendearen partetik, jende guztiak inbitatu eta egiten dugu, parte hartu festetan ongi pasa, azkena da festa pintxoak eta ongi pasa goiz bat hor plazan, eta aldi berean badakizu laguntza ematen diozula Grezian duten refuxiatu horiei. Zer biltzen den guztiara joango delako. Horixe da, pizka festa hori bai. Goiz polita eta beharrezkoa ere. Horixe, hori beharrezkoa da, laguntza, guk ere laguntzen dugu, gure partetik voluntarioak eta hori, baina beharrezkoa da ere jende guztiaren laguntza, bestela ez da posible aurrera eramatea. Eta informazio gehiago lortu nahi baldin badugu hori Zaporeak erakundeari buruz edo bolondres bilakatu nahi baldin Bai, hoberena, dorretxena da, zaporeak.eus horretan sartu webgunean, eta hor normalean badago informazio guztia, edo festa hoiena, edo horren barruan ere egongo da, bolondresan horbaitek nahi badu parte hartu hor Lesbosera joan edo, egongo da, badago galdetegi bat, galdetegi bere datu personalek eman, eta esan presnago, eta esango dute noiz
den aukera nola egiten dien txandak. Edo nahi badu norbaite, zaporekoekin kolaboratu beste modu batera, jarri harremanetan eta erresa da. Beti atea irekia gaude, zairekin dugu, edo norentzat eta nahi duenerako. Saioari bukaera emateko asteartera egiten duten moduan, ostatuen atal honetan urrupian edo kliken barne gaur Antxoleaga